Orduan nik ingote presentazioa, eta nik horretarako hitz joko bat egingo dut, apur bat hitz batzuk aipatuz, nire ustetan erlazioa deko proiektu honekin. Orduan, lehenengo hitza izango zen euskara, bigarrena izango zen nerabeak, 12-20 arteko gazteek, eta niretzako hauen bai euskara eta bai nerabeak erlazio asko deko proiektu honen barruan. Hirugarrena izango zen 10 udalerri, Durango, Jurreta, Berriz, Zaldibar, Elorrio, Atxondo, Abaño, Isurtza, Mañaria eta Garai. Gero beste hitz bat izango zen eskualde bat, Durangoko mankomunidadeko euskara zerbitzua, gero izango zian kastinak, izango zen beste hitz bat izango zen talentu show bat, eta gero beba izango zen gala, epaimai batekin, eta azkenik saria, eta nik amaitzeko, nik aipatuko nabame bai konpromesua. Bai Durangoko mankomunidadia, eta bai aipatutako 10 udalerri, eta baitare nik momentu honetan, udalerri horietako euskarak teknikari eta arduradunak. Beraien partaidatza esker, eta onlako proiektuak aurrera eraman aldegu. Izarrendiz dira talentu show bat izango da, eta show honek 12-18 urte bitarteko gaztiei eskutuko artista hori ateratzeko aukera emango die. Gutxienez, 2 eta gehienez 10 minutuko ikuskizun bat landu beharko dute. Izan bakarrizketa, antzezlan bat, kanta, dantza, bertsuak, bakoitzak gura dauena, baina euskeraz. Eta paien aurrean taldeka nahiz bakarka aurkeztu beharko daue. Kastinak esan azaroren 3, 4 eta 5 Durango, Elorrio, Berriz edo Abadiñon izango diela. Zeren arabera, baizen emoten arabera. Aurkezlea Nerea alias Telebista aurkezlea. Eta sariak, lehenengo saria, multiaventura ekintzak edo ikasbiderako laguntza. Bigarren saria laser partidak gehi afari bat lagunekaz. Eta hirugarren saria, disko eta liburuetan euskal disko, edo euskarazko disko eta liburuetan gastatzeko bonuak. Igezko programen irudiak eta parte hartzeko arauak. Hor badau, geugaz ipinteko harremanetan jartzeko helbide bat, durangaldeko.id@gmail.com, hori da, gaztein nerabei zuzenduta, edozein zalantza, edozein kezka, edozein kontu argitzeko geugaz, hori da bidea. Eta